Tuteratik gazteizera, zumarragatik bilbora, EH Bildu non bildu eta mugi egun batan. Izan ere, asteburu honetatik aurrera, EH Bilduk bide emango die bildu eta mugi egunei, Euskal Herri osoan barrena. Azparrena, Getxo, Durango, Donostia, Laguardia, Iruña, amets guztiak, borroka guztiak batera lelopean, EH Bilduk bildu eta mugi egunak antolatuko ditu Euskal Herriko berrogeita marrerri baino gehiagotan. Ikasturte hau laister amaituko da eta udak lekua emango die jai herrikoiei eta oporrei. Baina hori baino lehen batzeko une paregabe bat dugu honako hau. Gu guztiok Euskal Herrian maila lokalean antolatzen diren dozenaka borroka sozial eta herri mugimenduko lanketetan parte hartzen dugunok. Aktibistak, militanteak, jende engaiatua, gure auzoak, gure herriak, gure herrialdea hobetzeko helburua dugunok. EH Bildu osatzen duten pertsonak finean. Eta baita desberdintasunak desberdintasun Euskal Herria hobetzeko tokian toki lan egiten duten pertsona guztiak. Horregatik guztiagatik bildu eta mugi egunak elkarrekin egoteko eta gure gizartearen eta herriaren balio eraldatzailearen garrantziaz jabetzeko egunak izango dira. Bertan, mota guztietako kolektibo eta elkarteetan borrokatzen duten milaka eta milaka pertsonen, aktivisten, militanteen, voluntarioen lanaz jabetzeko egunak dira honakoak. Hauzo elkarteetatik hasi eta kolektibo sozial, feminista, gazte, sindikatu, ekologista, euskaltzale, antirrazista, soberanista eta kulturaletaraino. Garrantzi berezia jarriz, bazterkeria, muturreko, esplotazioa eta oinarrizko eskubideen urraketa pairatzen duten horiekin, elkartasuna adierazten duten guzti horiekin. Migranteen komunitateetako aktivistak, etxe langileen kolektiboak, langabetuenak, zaintza eta elkar laguntza sareak, pentsionisten elkarteak, etxe kaleratzen aurkako mugimendua. Besoak zabalik hartuko ditugu hori guztiak bildu eta mugi egunetan. Eta gurekin batera parte hartzeko gombita luzatu nahi diegu gaurkoan. Gure artean, elkartu eta kaleak hartuz, jaia eta aldarrikapena batuko dituen egun bat antolatzeko eguna izango da hau esperientziak trukatzeko, elkar ezagutzeko, gure artean laguntzeko, gure borrokak sinkronizatzeko eta horien guztien parte bilakatzeko. Gure indar guztiak, handiak, zein txikiak, eta gure inteligentzia kolektiboa indar eraldatzaie geldiezin eta eraginkor bilakatzeko. Elkarrekin aurrera egiteko eguna dugu, ezberdintzen gaituen hori alde batera utziz eta helburu zehatzak ezarriz. Gure auzoak, gure herriak hobetzera bideratutako helburuak. Gure bizitzak hobetu eta gure soberanean handitzeko lagunduko diguten helburuak. Batera amesteko amets kolektibo handi bat daukagu aurrean. Proiektu komun eta herrikoi bat komunitate gisa nahi dugun euskal herri aske justu feminista eta baketsua batera irabazteko. Aurrerantzean elkar ikusiko dugu Euskal Herriko edozein kale, plaza, auzo eta guztietan. Bildu eta mugi, egunak ospatzen jarraituko dugulako eta hortara goaztelako. Hamez guztiak, borroka guztiak batera. Detutera, a de Sumárraga a Bilbo. Allí donde Euskal Herria Bildu está presente, tendremos un Bildu eta Mugi eguna. Y es que a partir de este fin de semana, Euskal Herria Bildu dará comienzo a los Bildu eta Mugi egunak a lo largo y ancho de toda Euskal Herria. Asparrena, Getxo, Durango, Donostia, La Guardia, Iruña, bajo el lema Amets guztiak, borroka guztiak Batera. Euskal Herria Bildu convoca a los Bildu eta Mugi egunak en más de 50 localidades de Euskal Herria. En breve acabará el curso escolar, el curso político, comenzarán las vacaciones y las fiestas populares, pero no queríamos dejar pasar esta oportunidad para juntarnos, para encontrarnos las diferentes personas que luchamos en diferentes movimientos sociales y que nos organizamos en Euskal Herria, con unos ideales claros de mejorar nuestros barrios, nuestros pueblos, nuestras ciudades, en definitiva, de tener un país mejor, con aquellas que con discrepancias aparte luchan codo con codo por vivir en una Euskal Herria libre. Por todo ello, los Bildu, Etamug y son días para el encuentro, para el reconocimiento del valor transformador de nuestra sociedad y de nuestro país, de las miles y miles de personas activistas, militantes, voluntarias que se mueven, que luchan y pelean diariamente. Por una Euskal Herria mejor. Movimientos vecinales, sociales, feministas, juveniles, antirrepresivos, ecologistas, euskalchales, soberanistas, antirracistas, culturales. Y en especial a todas aquellas gentes solidarias con quienes más sufren la exclusión, la explotación o la vulneración de derechos fundamentales activistas de comunidades migrantes, de colectivos de trabajadoras del hogar, de parados, de cuidados, asociaciones vecinales de ayuda a comedores sociales, de pensionistas, de lucha contra los desahucios. Todas y todos estáis invitados. Queremos compartir con vosotras y vosotros los Bildu y Egunak. Para juntarnos en la calle, en una jornada reivindicativa, para compartir experiencias, para conocernos más, para reconocernos, para sincronizar todas esas luchas que estáis llevando a cabo. Para unir todas nuestras fuerzas, grandes y pequeñas, toda nuestra inteligencia colectiva en una eficaz e imparable fuerza transformadora, para avanzar juntas, dejando de lado nuestras diferencias y marcando objetivos comunes, objetivos que hagan de nuestros barrios, de nuestros pueblos y de nuestras ciudades un lugar mejor objetivos que en definitiva mejoren nuestras vidas y nos ayuden a avanzar en términos de soberanía soñar juntas en ese gran sueño colectivo como país y como sociedad en definitiva para ganar juntas esa euskalerria libre justa y en paz que tanto anhelamos nos vemos de aquí en adelante en las calles en los pueblos en los barrios en los bildu etamugi y egunak amets gustiak Borroca gustiak batera